Zein gadgetak edo erreminta teknologikoak erabiltzen dituzue korrika egiterako orduan? Bueno, korrika egiteko egia esan ez duzu askori behar, ez duzu esebe behar, baina, bueno, gero ja zuri gustatzen badiatzu denborak ikustea, erloju bat nik bai gomendatuko neuke. Gero GPS-erik gabe, hori bai zure gustuen arabera eta zure aspirazioen arabera. GPS-a noiz gomendatuko neuke, o mapak, erloju batek mapak eukitzea, mendizalea bazara eta mendiak deskubritzea gustatzen baiatzu, bide berriak deskubritzea gustatzen baiatzu, bai, azterketa luzetan bai, gomendatuko neuke, galtzen bazara, horrekiko duzu eta seguridade bat da, normalen jendea ez da galtzen laguntzaia dauz, baina orokorrean mendia gustatzen baiatzu eta orduak pasatzea kanpoan nik bai gomendatuko neuke erloju bat mapekin eta bateria on batekin. Eta gero pulsometroa normalean erlojuak eramaten dabie, batzutan ez da oso fidagarria, eta gero pulsometroa batzutan erlojuek ja eramaten dabie, ez da, depende erlojua fidagarriagoa izango da edo ez, niretzako ez da oso garrantzitsua, baina, bueno, nahi badozu oso ondo hartza, hobeto hartzea bihotz maiztasuna, hobeto da zinta bat eramatea, eta dau, hemengoz bularreko zinta o besokoa. Niretzako hobea besokoa da, ez dotzu limitatzen arnasketan, eta oso erosoa jartzen duzu hemen, eta listo. Zer gomendatuko zenukete? Talde batean egotea, korrika egiteko, ala zure kabuz joatea? Bueno, kirola taldean egitea beti da errazagoa, motibagarriagoa, orduan nire ustez hobeto da taldean egitea. Gogorik ez daukasunean ere, konpromisoa daukazu eta entrenatu egin beharko duzu, baina gustuen arabera. Gero lagunekin bai ez da behar talde federatu bat, lagunak badituzu beraiekin ere korrika egiten atera altzara o ibiltzera, eta horrek nire ustez motivazioa mantentzen lagunduko dizu. Eta gero egia da bai, lasterketa batzutan, ia hasi dira sartzen modalidadeak, binaka, o bikoteka, o hirukoteka, o releboka, ordune aukera horiek bai oso polita dira lasterketa bat konpartitzeko. Zer nahiago duzue? Hormigoia, asfaltoa, mendia, zein aukeratuko zenuke? Mendian korrika egitean lasaitasuna, paisaia... Distrai egiten zara, horretan zaude kontzentratu da orduan beste guztia ahaztu egiten da. Eta gaitasuna daukazu eroso zabiz korrikan, ez jatzu kostatzen, eta gero konpainian basoaz hori bai. Familiak nola hartzen du daukazuen hobi interesgarri hau? Ni neuk zorakeri asko ez dut egiten, eta behar bada lasterketa mendi oso altutatik pasatzen bada, gurasoei ez diet esaten. 3.000 metroko mendi batera noala. Orduan dira esan, zehaztu gabe eta ondo. Zorakeriak egiten dituena albokoa da. Nire gurasok nik bakite karrera luza bada, bakarrikoa noa mendira denbora asko, bizikletan batez ere, preocupatzen dira, azkenin gauza asko ez dauz nire esku eta edozein gauzak gertatu alda. Baina, gero bai, amak adibidez asko disfrutatzen daue, gero metan sartzen ikusten, edo handik korrikan egiten ikustean asko disfrutatzen da. Bikote, ea ni animatzen naizen ere. Agur!